Don, kikilikon. Baratzean aurkitutako barraskilo batekin ari zen jolasten neska. Eta kantari hasi zitzaion. Marraskilo, adarrak atera eta eguzkira jo. Noa! Esan zuen pozik marraskilok. Eta joan zen bere adarrak ateratzen hasi zelarik. Baina bat bakarra zuen, bestea falta zitzaion. Zergatik, galdetu zuen neskak. Bestea lapurtu egin didatelako. Neska baratzean bila hasi zen, adarrik aurkitziote zuen, eta denek zuten bere jabea. Aurkitze alduzu bat ere? Galdetu zion marraskilo. Ez, denek badute bere jabea? Erantzun zion neskak. Gaixo, Ani. Baina neska oso azkarra zenez. Neskari zera bururatu zitzaion. Buru horratza jarriko dizut. Ez, sustatu egingo nauzuta. Arra jarriko dizut. Ez, Iaz egingo diteta, protesta egin zuen barraskiloak. Zotz bat jarriko dizut. Edo puespolo bat, edo kainabera, edo... Eta pentsatzen ari zela neska. Adarra azitzaion barraskiloari. Eta joan zen korrika baratzera letxu fresko bat bazkaltzera. Eta letxua freskoa askaltzera joan zen, korrika. Nik ere oraintxe zerbait pikatuko nuke. Kaixo lagunok, zer moduz? Gaurkoan jan kontuak izan ditu hasieratik eta hori dela medio Asun Irureta gonbidatu dugu. Zu pediatra zara, baina jan kontu ez ere dezente dakizu. Zer moduz, Asun? Ondo, zuek. Esan hori da, eta askotan aipatu izan den gauza da, haurtxoek ez dutela behar bezala jaten, egia alda hori? Bai, beti ez debe ondo jaten. Eta hori arrazogo bateatiken. Haundiak ez dakebe plan plan egoki bat, ez da? Egokiek. Eta ondo jateak behar du aprendizaje bat, eta aprendizaje hori txikietatik hasten ba, hobe. Ez izaten da haurtxoek esate baterako ondo jate ez dutena? Zer da gehiegi jaten dutena eta ez duena balio? Generazki, ume danai gustatzeko espageti, karroza, aragia patata prejioakin, eta jogurra. Baina alde batera usten dituzte berdurak, frutak eta arraina. Importantea da denetatik jatea eta gaina jatordu orduetan. Eta jatordu orduetan. Iruditzen mazaizu lagun bat aurkeztuko dizut gure programan ezaguna espagetini. Kaixo espagetini, zer moduz? Oh sole, oh sol mio. Buonasera, Giacomino. Buonasera. Signora. Espagetini, ez dakit posible izango den jan kontuak aipatzen ditugunez, eta zuk zertxobait berezia prestatuko bazenigu? Bai. Gainera, signora, bere izan... Asun Irureta. Asun Iruretak esan duenez, gosaria dela, eta ez dela, gosari bat prestatuko dizuet. Gosari bat, primera. Bere alasko naiz. Bueno, gosaria aipatu dugu. Zer da komeniago, gosari ugari bat, ala gosari txikitaxe bat? Ez, gosari bikain batekin hasi behar dugu eguna. Kontu nuki behar da, gosaria dela egunin itxin dugun lehenengo jatordua. Gabe osoan ez degula ezerrejan, eta aurreti dakegu egun bere geure lanakin, geure jolasa, geure ekintzakin. Eta hortarako behar dugu inderra, eta inderra hori ematen dugu janariak. Eta fuerte jan behar da, denen hor gauzatxo bat gertatzen da, ni oso berandu jekitzen ez da, horren gosaltzeko denborari gereztut izaten. Oso gezkinde dago hori. Hori gezkinde dago. Albaldin ba, jaiki behar da denbora nahikoakin, prestatzeko gozari goxo bat, bariatua,
eta nahiko denborakin. Bariatu esan duzu, goxoa ere bai, bolloak eta kroasantak eta horiek atope jatea. Ez da hori ona. Hori dana irina da, eta irina da zerealak beharrezkoa dira, baina beste gauza asko behar dira, ondo gozaltzeko. Orduan ez gaitezen mareatu, ze behar da gozaltzeko? Gozai kompletua iziteko behar ditu karbohidratoak, grasak eta proteinak. Ze janari dak ebe gauza horiek. Esnea da oso alimento kompletua. Esneakin hartzen baldin badau galleta batzuk, tostadak, mermelada o mantikillakin eta fruta, hori ezin lehizke gozari kompleto bat. Gozari kompleto bat, ez da? Eta espaitin izari da? Arnez prestatzen, baina gauza bat esango nizuke, Andrea. Aitatu dituzu gauza interesgarriak, baina estetikari buruz ez duzu ezer esan. Eta estetika garrantzia du, gauza politak azaldu behar dira onak izateaz gain. Bestela, mamma mia, sukaldariek hil egingo gineak egozez gainera, Esan horri buruz zerbait. Arrazoia du. Denoi gustatzen zaku janariak ondo prestatu eta itxure honekoak. Hala indu berdeu oiturak pixkenaka aldatzen, eta lehenoko gozari aspergarriak bihurtu gozari bariatuak eta gustoko gauzakin. Eta ondo prestatu. Ondo prestatuta eta albaldima gozari familiar bat egin. Baskaria egiten bezala deno gurasoak aurrakin, gozaria ez aizela izen baskari individual bakarra. Zemat jatordu imer ditu, aurrak eta persona batek? Hobe da, gure artean dago itxura, gozari eskaixa eta geho bazkai eta fari fuertea. Hori oso gizkinde dago, zergaitik, bazkaltzeko orduan, afaltzeko orduan, ordurako guk geure esfuerzo gehiena eginda dago. Eta esfuerzo hortako indara berdeu. Horregatik da garrantzitsua gozari on bat hartzea. Gozarian dago. Gozaria. Egun osoan, ezken lau jatordu, gozaria, bazkaria, merienda afaria, eta segun ze gozari dagoen, amarretakoa esaten dena, goizerdian, zerbait hartzea ere batzuten komenigarria esaten. Orain gozaldu ez du gozalduko, baina ez dakit espaietin nik prestatu dion, gozaria bai, baina nik gauza arraro asko ikusten ditut, nik behintzat gozaltzean hartzen ez ditudan horietakoak. Orain ikusiko duzu, Ze prestatu dudan, bellissimo. Zuk aipadutako guztia baldu honek. Bai, oso gozari polita eta gainea... Proteinak eta baditu honek? Bai. Bueno, dakeu, ikusten dut, esnea, esan dugu esnea oso kompletua dela, dauzka proteinak, grasak eta karbohidratoak, geho ikusten dut tostadak, zereala die, proteina badazke eta baitik karbohidratoak, arrautza ere oso alimento janari kompletua da, proteinak eta grasa ere bai, eta geho ikusten ditu frutak, eta tomatea, eta horiek mineralak eta vitaminak lortzeko oso ona dira. Primeran, esnea horrela utzutzean, edo eta kakao pixka batez... Esnea hartzeko problemarik ez badimak aurrak, hobe da kakaorik gabe. esne utza hartzea. Bueno, espaetini oso gozari polita dela esan du. Bai, mila esker, signora. Zeizen jarriko zenioke, Nik gauza bat esan nizuke Giacomino polita izateaz gain, noski, haurtxoak presta dezaketen gauza bat dela, Erreza da, sagarrari puxka bat kendu, gudareari ere bai, tomateari ere bai, eta binezen perretxikoak ateratzen diren, izena, perretxiko napolitani. Polita. Bueno, pikatu algendezake? Bai, noski. Egia esan lehen esan dut zerbait pikatuko nukela, baina baina zait baten esartzen hori gozarirako utzi beharko dugu, ezta? Nahi duzun bezala. Nahi baduzu, bihar goizerako beste gozari bat egingo dizuet. Marrubiak prestatuko dizkizuet. Primera, hori bihar goizerako utziko dugu beraz, eta kontu zibili behar dela argi geratu da. Kontu zibili behar da ez baita edozein gauza jan behar, eta are eta gutxiago berriz,
kalean edonork emandako edozer, bestela ikusi ze gertatu zitzaion Amona Martxeloni. Sagarrak! Madame Xilipurdiren sagarrak! Zenbat balio dute sagarra hauek? Ze tamaino duen? Ba, danak oso txikiak dira. Txikiak direla? Bai, Ospamendik. Begira, nire handiagoa da, nire handiagoa. Ustak hori! Ta Nire ospamendik, handiagoa da, mukitxu! ale. Lotxagabe alena. Ikusiko du horrek. Madame Xilipurdiri ez zaiola darri jotzen. Arriola, marriola, kinkuankin. Porta zela, porta min. Arrixa malet, marrixa malet. Karun, kirun, pek. Horrelaxe. Orain Fermintxo itzultzen denean, sagarra opariko diote eta orduan. Ze gertatuko da orduan. Zer moduzko sagarra dauzkatzu, Madame Xilipurdi? Kaixo, Amona Martxelon. Ez zatoz eta begira ezazu? Bano. Hauxe, probatuko dut. Baina, sagar hori! Sagar hori! Amona Martxelon! Ai, ez nazaitez! Txantxa bat zen! Ai! Baina, zer gertatzen da hemen? Hortzkada Zer bat... gertatzen zaio amoinari? Hortzkada bat egin diola sagar bati eta hilda geratu dela! Eta orain, piraten errege etorri, musu bat eman, esnatu egiten du, eta berarekin eskandu egiten da. Ala uste alduzu erruke! Ikusiko duzu. Arritzekoa, edurne txuriren ipuinean, horrela gertatzen baitzen. Nik probatu dezaket? Ik mukitxu horrek? Mukitxu horrek! Oi, zer da? Non dago? Lasai, Amoña, ni lagunduko zaitut etxera. Ai, Fermintxo, eskerrik asko. Dakit zer gertatu zaidan, ara sagar bat euskal bat eman dio. Danik ez dakit lurrera erosi nahi. Mukitxua, Ez dute ezer ulertzen, ninez eta piraten errege. Piraten errege, tontolapikoen errege zarazu. Ara, ospa hemendik! Ez dute ezer ulertzen, ninez eta piraten errege. Azixiago bazina zurekin eskontuko nintzateke. Sagarra! Madame Xilipurdiren sagarra! Ez daukazula hobezelako potolorik! Txibitxapa, lasai antzean, baina lorik hartu gabe, debuluzonen abiatuko gara. Aurrari froga erraz bat jarriko dizugu, gazteari hizkuntza arloan zer modu zabiltzan galdetuko dizugu eta noski persona heldua bazuri 10 galderatxo jarriko dizkizugu zuk zer horrek aukeratutako gaiez. Gaurkoan, atxondotik dator salsako gure laguntaldea eta pikako gure lagunak berriz, hain ezagunak laugarren aldiz gure programa hasi zen ezkerotik gurekin, Usurbilgo, Josemari, Koro eta Ainoa. Baina lehen da bizi, atxondoko gure lagunekin hasi behar dugu, beraz, Alaitz maurtua etorri, aurrera. Kaixo, Alaitz? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Lehen, telebista etorri nahizenean, lagun batek esan dit, gezurra zirudik motel i-telebistan lan egitea eta atxondo non dagoen ez jakitea. Baina egia esan horrela dizut, Alaitz, ez dakit non dagoen atxondo. Non dago? Ba, Elorri eta Durango erdian. Elorri eta Durango erdian. Zer da, herria hundia? Ez,
are txikia. Bai. Zeintzu etorri zarete, debuluz honen parte hartzera? Ni, Ismael eta Maritzi. Eta zuen artean zer zarete, lagunak bakarrik? Bai. Konforme, bueno, frogarekin hasiko gara. Marrazki batetan, etxe asko ikusiko dituzuzuk. Etxe dezente ikusiko dituzu, baina bi berdin izango dira. Beste guztiak diferenteak, baina bi ongo dira berdin-berdinak. Ea bi horiek harrapatzen dituzun, konforme? Bai. 20 segundu. Denbora, baldakizu? Bata eta laua. Ez, neska, lastima da, baina ondo begiratzen baduzu, 3 eta 12 ziren erantzun zuzenak. Bai. Lastima izan da, baina zein dugu. Ainhoa Mujika, zure txanda orain. Ainhoa, zuk ere etxetxo batzu ikusiko dituzu, baina oraingoan ez dira etxe soilak izango, baizik eliza batzu izango dira, eliz batzu izango dira, denak ezberdinak, bi ezik, bi berdin egongo baitira. Konforme? Bai. 20 segundu. Zeintzu dira, Ainhoa? Bila eta 11. Bila eta 11. Konforme beraz, oso ondo, 10 puistarrik ikaso. 10 puistarrirekin estrenatu zaigu beraz, enpika. Maritxi Baseta, zure txanda orain. Kaixo Maritxi, zer moduz? Ondo. Ez daude urduri, ezta? Apurra bai. Hori esan diazu lehen etorretik galetzen dizun, lasai hartu goza, Bai. Froga berezi xamarra bat ipiniko dituzu. Ara, 4 personen izenak ikusiko dituzu, baina konturatuko zaren bezala pertsona horiek atzerritarrak dira. Eta gu jakin egin genukena da zein lanbide duten pertsona horiek. Izenak berak esate omen du, esate baterako, erakas hile ikusten baduzu, noski, oso garbi dago, irakaslea izango litzatekela pertsona hori. Konforme ulertzen duzu froga, ezta? 20 segundu. Listo? Bai, eskultore, Bai, malabarista, bai. zezentzain eta alkate. Alkate oso ondo. Josimari Izeta, eure txanda. Froga honen arabera, izango nintzateke txober rila, bertsolaria. Ulertzen dugu, ezta? Jokua. Bai. Ea asmatzen dizkigun, hor agertuko diren personen lanbide horiek. Konforme? Denbora. Hogei segundu. Ez da. Almirante, oholketari, botikari eta izozkigile. Horiek itoan. Ez zazuela pentsa erresa denik, frogori erantzutea. Ismael Zarandona, zure txanda. Kaixo, Ismael, aurrera. Zer moduz? Ondo eta zeu. Ba, ondo esan beharko dugu. Horantxe. Zuk pelotaz asko omen dakizu, ezta? Asko bez, baina pixka da. Pixka da, bai. Hori izango da zuk aukeratu duzun gaia beraz. Bai. Pelota. Lehenengo galdera. Abrego pilotako zein espezialitaterekin identifikatuko zenuke? Abrego? Bai. Palas. Edo ez, remonte. Remontea, demora barnean zegoen eta oso ondo.
Zein herritan dago Santanape pilotalekua? Gernikan. Gernikan, ondo da. Urriaren 31ean hasi zen erremonte txapelketa, urtengo erremonte txapelketa. Zeintzu dira azken txapeldunak, erremonte txapeldunak? Oin jokatzen da osanak? Aurrekoarenak. Ez dakit. Elizalde Bigarna eta Agerre genituen. Bolibarko txikito ezaguna da xistera munduan. Ba aldakizu zein den bere izena? Bolibarko txikitoren izena. Izena, ez dakit baina abi izena bai. Abizena esan ba. Lastima. Jose Antonio Illoro. Eskuz binakako txapelketa hasi berria da. Eskuz binakako txapelketa. Zeintzu dira azken txapeldunak? Oin azkenengo izan direnak? Azkeneko izan direna, bai. Aurreko urtean txapeldun izan dakoak. Bai. Eskuz binakako txapelketan. Tolosa eta Ladutxe genituen. Zer da botarria edo sakarria? Baldakizuzuk, zer den botarria edo sakarria? Oin beste modu batera esaten bastazu, igual haitukutzut. Ez zure itzen. Botarria edo sakarria. Botarria edo sakarria. Beste izin bat ez da? Horrela da, bai. Botarria deitzen diote toki batzutan. Sakarria edo botarria joko luzeeko espezialitateetan, eta batez ere guantean eta errebotean, sake egiteko dagoen burdin edo arrizko atrila da. Botarria edo sakarria. Bieratara deitzen diote. Ez zenuen ezagutzen. Ez. Duela urte askotako pelotaria dugu Barberito. Ba aldakizu zein den bere izena, Barberitoren izena. Barberito bak, ite nungo edan, da baina izena... Ez dakit. Ez duzu inoiz entzun? Entzun akaso egin naben, baina... Abel San Martin, Barberitoren izena. Banakako txapelketan, nork lortu ditu txapeli gehiena, hoja egingo duzu. Banakako txapelketan, nork lortu ditu... Retegi segundo. Retegi bigarrenak, noski 8 lortu ditu eta. Gogoratzen alduzu zein izan zen banakako txapelketa irabazitako azken bizkaitarra. Azkena? Bai. Oen dela urte desiente dira. Gorostiza. Gorostizak irabazizioan. Iñaki Gorostizak 1977an eta finala Ariño laugarrenaren kontra jokatu zuen. Azken galdera, zeintzuk jokatu zuten eta ze emaitzekin amaitu zuten azken banakako txapelketa? Finala. Ze alde tantuetan? Bai, zeintzuk jokatu zuten eta ze alde zegoen tantetan. Baina banakakua ala parejatakua? Banakako, barkatu. Banakakua? Bai. Zeintzu izan ziren? Jose Antonio Tolosa bat, bai. Da bestia izango zen Retegi segundo. Retegi, bueno, hortxe utziko dugu, ez da oso zera izan, baina tira, baizkoan utziko dugu. Bost galdera izan dira Ismaelek asmatu dizkiunak, pelota munduan asmatu dizkiunak, eta 20 puxtarri beraz salsak eramaten dituen. Koro González, kaixo berriz ere, laugarren aldiz. Eta oraindik ere historiarekin segitzen duzuzuk. Erre historia da zure fuerte. Ez da, orain Nafarroako historia aukeratu dituzu. Ja, ondo dakizu Nafarroako historia? Ea ba. 8. mendean, enperadore batek armada handia prestatu eta Zaragozan borrokatu ondoren Iruñatik pasatzen. Bertako harresiak edo murallak birrinduz, boteaz. Nor zen enperadore hau? Karlomagno. Nafarroako hiriburuak erromatar bati zor dio bere erdal izena. Nori? Iruñak, Nafarroako hiriburuak erromatar bati zor dio bere izena. Obispo bat zen ura, eta... Lastima, Pompei hori. Pompeliana. 1926 garreneko gerra sortu zenean, Lizarra, Estellan, herriak bazuen alkate ospetsu bat geroago afusilatu egingo zutena. Nor? 36 garren gerra sortu zenean, Lizarra herriak bazuen alkate ospetsu bat geroago afusilatu egingo zutena. Nor? Fortunato Agirre. Nafarroaren historian erregirik garrantzitsuena 11. mendekoa izan zen. Nola zuen izena? Sancho el Mayor? Sabio. El Sabio edo zer? Asko zeuden eta horregatik. Sancho hirugarrena indartsua, el fuerte genuen. Nafartar ospetsu batek liburu mardula idatzi zuen 18. mendean.
Teoria y Práctica del Comercio zuen izena liburuak, eta itzulpen asko egin zitzaizkion, frantsesez, inglesez, eta abar. Nortzen egilea? Teoria y Práctica del Comercio, nafar batek idatzi zuen 18. mendean. Nortzen egilea? Ustaritzeko Jeronimo zen egilea. 1926 martxoaren 14ean, general bat izendatu zuten Nafarroako komandantziko buru. Honek, geroago urte hartan hasitako gerran, garrantzia handia izango zuen. Nola zen izenez? 26 martxoaren 14ean, general bat izendatu zuten Nafarroako komandantziko buru. Mola. Emilio Mola Vidal generala, noski. 1808 urtean, Napoleonek armadak Iruña hartu zuenean, Napoleonen armadak Iruña hartu zuenean, nora ze herritara jo zuen Nafarroako diputazioak. 1808 Nafarroa hartapatu zuen Napoleonen armadak, eta... Lizarrara. Ez... Tuterara. Ondoa. 15. mendean, Nafarroako legezko erregea Carlos zen, Bianako printzea. Honen amaren bigarren senarrak Joanek, tronurako eskubideak kendu naiz, borroka luzea sortu zuen bi talderen artean. Ze talde ziren bi hoiek? Agramondarrak eta Beamondarrak edo. Ondo, Agramondarrak eta Beamondarrak. Azken aurreko galdera. Zazpiak bat lemapean, hainbat gizon jakintsu bildu zen joandako mendean Nafarroan Asociación Euskara de Navarra sortuz. Esan ezazun nor izan zen elkarte honen sortzaile eta bultzailea. Asociación Euskara de Navarra. Iturralde Izuit eta Kampion eta... Juan Iturralde. Eta azken galdera, 18. mendean modernizazio prozesua hasi zen Nafarroan. Horren adibide, Iruñara ura eramateko obra handi bat egin zen. Zein obra? Uaineko akueduktua. Ez Noaineko akueduktua. Beraz ondo da azkeneko galdera dira. Bost galdera erantzun dizkigu zuzen, Nafarroako historiaz Koro Gonzálezek. Galderak asko egiten ditugu guk, baina zuek ere galdetuko duzen, non dira Dondon Kikilikoneko sariak? Ara hortxe. Lareun puxtarrirekin EASO kaleko bengoak eskaintzen duen organo hori eskuratzeko aukera legoke. Musikartek dakarren piano hau 300 puxtarri balira lortutakoak etxeratzeko modua. 200 puxtarrirekin ordenagailu bikain bat eta eskuratutako puxtarriak 100 izan ezkero, Etor argitaletxeak eskaintzen dituen bere argitaldapenak itsasoa, euskaldunak eta mendiak. 80 puxtarrirekin berriz musika kate bikain bat eta 60rekin kitarra. Eskusoinua akordeoia 50 puxtarri lortuz gero, eta hau ez aparte beste zenbait sari ere. 20 puxtarrirekin dabil salsa eta pikak berriz 22 dauzka orain artekoan, eta azken frogonetan 35 puxtarri izango dira jokoan. Hementxe erabakiko da beraz, zein izango den, garaile salsa edo pika. Azken aldi hontan eskutitz oso gutxi idazten dugula eta postariak kexu dabiltza. Kexu dabiltza eta berei kaso eginez, eskutitz batzu idaztea izango da jarriko dizugun lana. Batek, helbidea idatzi beharko du kartazalean, eskutitzean, Dondon Kikilikon, 625 postxak utxatila, Donostia. Urrengoak zuek idatzitako eskutitza barnean sartu beharko du, eta azkenekoak kartazala itxi, eta seilua jarri gero guk postariari bidaldi zaiogun. Beraz, ea postariak lanean jartzen ditugun, bai salsa eta bai pika, nahi duzunean, ja aurrera!
Listo, eta honekin amaitzen da gaurko juerga handia hau. Juerga handia diot, eta ez dakit seguru postariak ulertuko dituen kartazala horiek, ondon kikiliko ez dakit hortze jartzen den ere ez batean. Eta ez bestean, baina dudarik gabe usurbildarrak izan dira gaurko garaileak, beraz, gaurko 35 puxtarriak Usurbilgo gure lagunentzat. Alaitz, zatoz nirekin, zatoz. Bueno, zeingo dugu ez da posible izan, baina tira, jolastera etortzen da ona ez da? Bai. Ze, lan asko zen? Ba. Bueno, apustua, bakizu, apustua egin behar duzula, zuek 20 puxterri zen euskaten, eta nahi baduzu 20 puxterriak apostatu, edo beste zerbait, zuk zer horrek sekretu da apustu eta hortxe apuntatu. Eta buelta eman papelari. Bueno ba, apustu egingo aldugu, nahi duzu bezala bueltak eman ruletari. Zene gozu, gorria edo la rosa? Gorria. Ea ba? Hori da suerte txarrak arri duzuna garro, alaitz? Apustu hautzean geratu zaigu. Lastima izan da, eta puxterrek utxean dena den gero oparitxo batzu emango izkizugu etortze utxeatik. Konforme? Bueno, gero arte, alaitz, Ikusi ezagun, jakin ezagun zenbat apostu egin duzunzuk. 20 puxtarri, beraz horregatik esaten nuen utxean geratu dela. Konforme? Gero arte, alaitz.
Eta honen bestez, pikako gure lagunak, usurbildarrak, Xumeritz eta etorri jauna. Bueno, 4 programa izan dizkia elkarrekin, baina laugarrenean naiz irabazi bertan bera utzi beharra zeoken guztia. Ezekiat, esperientzi politia txarra ditxusi hau izan da. Oso politia, jolasteko modu egoki bat. Beti jolas bezala hartuz. Dena zuek jaioa zarete arroltza pregitzen, pintxazua konpontzen, pareta pintatzen eta kartak bidaltzen. Bai, esan liteke chicos y chicas para todo, gehala. Bueno, apustuaren txanda ditzi zaizu, Pusterri kontaketa bat egingo diau, 22 zen dituzten, 35 orain zeran froga honetan lortutakoak, 57, eta aurreko 3 programetatik gordeta genituen 185, guztira 252 pusterri dituk. Kopuru polita, ez da? Oso polita, nik uste behakine konformatu lehikela. Bueno, apustua zebuntzat, horrek idatzi, eta buelta eman paperari nahi duen bezala. Eta ruletari bueltak horrek nahi duen bezala. La rosa nahiago beraz. Bueno, ikus ezagun zertan gelditzen den guztia. Estropeatu altzaigu trastea, tira eskuz erabiliko du automatiko ezpadu funtzionatzen. Bueno, apustua irabazi egin duzu, orain azken zera falta zaigu, zenbat apustu egin duk? Lastima guan, motel. Lastima guan, ze zuek 4 programaetan batera gurekin sekulako sorte honakin ibili ondoren, gaur pentsatziteken apustua behizko atrego zela, ez? Bueno, hoi ezin dezakin, jokoa dek eta ez jokatza erabaki dira eta zein goiagoa? Bueno, 252 pusterri dira, eta iruditzen mazaik saria ikusiko dizkiagu. Eta 252 pusterriekin ze aukera liteken horrek esango didak. Ea saria ikusten ditugun, eta 252 pusterriekin ze izan liteken gutxi gora bera. Etzekiat, 300 pusterrira ez gaitu baliatzen, 200 pusterrirekin ordenagailua, musikartek eskaintzen duen ordenagailua, edo ta zen nahiago duzue? Bueno, guk partizio erresa egiteko 3 musikakate aukeratu ditugu, 240 pusterri eta 2 mirrirentzat. Oso ondo, eskerrik asko. 80 pusterri bali ditu musikakateak, beraz, sartzen da, musikartek eskaintzen duen musikakateak, 3 eramango dituzue beraz. Konforme, eta kaixo Mirri. Kaixo, heningo edukaziona, agurtu ondo Mirriri, Bueno, baina Josemairekin amaitu behar nuen, Zeu gaiztu aizen, Mirri. Bueno, ze ekarri dituzu? Bueno, zahor txokolatea ekarri dituzu, oizko bezala. Etor argitaletxeak eskaintzen duen Euskaldunak argitaldapena, eta nola ez, txirri mirri eta txiribiton. Eta salsako entzat ere badi jure, Noski salsakoi lehen esan didan bezala, ez dira utxean geratuko, pusterrekin utxean geratu badira ere, erregalo guzti hauek, opari guzti hauek emango baitizkizuegu. Eta besteik ez daukagu, ezta? 4 programa izan dira, esker mila gurekin izateatik, eta nik uste erregalo politia dramatza zuela. Mirri, txirri mirri eta txibiton adiskidetuko altzarete? Zer nahi du, nik esatia? Ikustaxuen telebistan. Atzera egiten badugu, joan den igandean ikusi genuen, txirri mirri eta txiribiton, baitxean pakete bat izan zutela txirri mirri eta txiribitonek. Paketean organilo bat zegoen. Hori zela medio, gure lagunak haserretu egin ziren, eta bakoitzak bere bidea hartu. Mirri modelutzan, txirri kantagintzan, eta txiribiton kaleko musikari. Ez ote dira adiskidetuko, ez ote ditu txirri mirri eta txiribiton gehiago elkarrekin ikusiko. Beste hori, ezkerrerago, bai. Pikatu pikin bat. Bai. Hor. Bai, ez, bestea ez. Barkatu jauna,
Baina, hau guztia aurrera joan baino lehenago, zerbait argitu behar dela pentsatzen dut, eh? Zeba, ez duzu dena zure gustura argitu? Bai, eskerrik asko, suita zoragarria zen. Eskerrak. Zara, erotu nahi zure bila. Alkateak ordu erdia darama zure zai. Guazen. Barkatu, Pamparroitik jauna, barkatu. Guztiontatik gehienan azkartzen hauena zera da, Pamparroiti izena kokatu didatela gainera. Ai, Jesusen ez aurpegi txarra zurea Pamparroiti jauna. Ara, zurbila zaude gizona. Berezkoa dut. Ba, telebistako kamara aurrean, kolore osasuntzua atera behar duzu. Ikusiko zuzeinen paspolina utziko zaitugun. Hain geru guardakoa, atera nazazu trantze honetatik. Ea zetan kera ematen diozun, Hemendik aurrera, Pamparroiti ez, Karramarroiti deituko naute. Aiene, ara gizona, ara! Pamparroiti jauna? Zer? Pamparroiti jauna? Bere onera bueltatu behar dugu, funtzioa gonezkero, hasia behar zuen. Alperrik ari gera, ez da bere onera etorriko. Ea, usain ezazizkera. Pamparroiti jauna? Ai! Lenda bizi aurpegi agorrituta orain, sudurra erradiatea! Hau erredura! Jendea protestak ari da! Zabaldu kortinak! Zabaldu kortinak! Ni banoa, mendik, ni banoa. Honek suspertuko zaitu. Zer egin didazu? Hau nire ondamendia da. Baina, ni naiz Pamparroiti, ni txirri naiz. Zergatik ez didazu lehenago esan? Baina eman aldidazue aukerarik ba. Hauxe da, orain arte Pamparroitiena egin duena. Baina nik ez dute zer egin? Nik ez dute zer egin? Zirkua ez da hemen, Ba, tximuak ikustean, hemen izango zela pentsatzen nian. Nik emango diat iritximu. Hemen altzaude. Zatoz nirekin. Unerik larrienean etorri xara. Alik eta ondoen egiten saia zaitez. Zure aurrean markesa bera izango duzu. Lasai, toki honean utziko zaituzte. Hola ikusi nahi zaitugu, indarra eta sendotasuna adieraziz. Markesa maite minduta geratuko danitaz. Zure ateratzeko txanda, zintzarrio txaditzean izango da. Bai. Zer horrek aukera itzazu, berokiari dagozkion zapatak. Bai. Goazen.
Ni. Hau, oinetako nazpila. Bi hoietzek izango dira egokienak. Udaletzeko baimena? Ai, Txiribiton, hiere hemen, naiz eta ez hitzik esan, ni berriz, garaiz ez hitz egitegatik negok hemen. Txirri nintzela esan behar nien, ulertzen, eta ez txirriani panparroiti. Baina, benien esan eta... Mirri, aspaldiko, hire hemen kalabozuan? Bai. Baina zer gertatu zaik ikere hemen bukatzeko? Zeuste usue, modela esan nauge? Kategoria hondiko modelua, Eta dena zeudenekin posposik, denak txolatuta nerekin, liruratuta. Desfileak egiten dituen pasarelatik. Eta idazkaria nerekin maite minduta. Eta markesak hasik enamoratuta nerekin. Baina, ez dut ulertzen gertatu den. Jaisteko izan zidaten, eta neronek nahi nituen xapatak aukeratzeko. Eta gero, zintzarri hotza entzutean, hori da dena. Eskerrak hankesea irurok osori gauden. Bai. Argi dago, irurok elkarrekin jarraitzen ez badugu, ez dukula sekula santan tajuzko ez der egiten. Bai. Nik uste lehengo irukoa berbere osatu inberko genukela elkarrekin. Ta dena organillo hau dela eta ez dela. Nahiago nikek inoiz ikosi zen espanu. Oa bai, Txiribiton, noa. Ean orden. Mirri, eta zer egingo dugu horren honekin? Honekin, nik
tripak aterako nizkioke. Barkatu, baino, lehengo egunez ekarritako organiloa, aldameneko 3 lagunentzat zen, ni nahaztu egin nintzen, eta berezko jabeari bueltatzen anator, ezta? Bai. Zer dugu txiriktan? Postaria? Ta? Organiloa eraman behar duela? Bai? Nigati konforme! Eraman! Pake santua? Pake ederra utziko itazte zan horrek. Etxokarik hobeagorik. Bai, motel. Arillo! Ez diagu gainera, Mirri, ez diagu gainera organilo horren beharrik, kanta kuntxun eta politak entzuteko. Horixe! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri... Poz-pozik amaitu dute Txirrimiri eta Txiribitonek, eta gure poz-pozik gaude, baina bestalde pena pixkatxo bat ere ematen digu izan ere Usurbilgo gure lagunak 4 programetan gurekin egon ondoren, ja, ez dakit, geureak bezala konsideratzen egituen, baina programaren legeak oiexek dira, eta joan berra daukate denaren agur esateko onena Joxemari bersoaria izenez, berso bat izango duk, ezta? Ja, ze irtetzen den. Baldin bazera jostalaria ta umoretsu izatez, donkikilikon hemen daukazu, hain ikuskizun apartez, 3 kote bat osatu zazu, beste parejatxo batez, etxean lotxak utzi itzazu, ta onuntze etorri zaitez.